Kaixo, nere super txiki maiteak, zer moduz gaude, zuen bizitza sortzen eta sortzen, super sekretua martxan jartzen, espero dut baietz. Beti ohitu izan gea, zerbait pasatzen danean kanpuan, eskertua eta pozik sentitzea. Azkenean hori espero dugu kanpoko faktoreren batek gu atseginaraztea. Eta alderantziz egitea posible balitz, gelditu nirekin eta jakingo ezu, aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu super sekretu guztiak trilogia derronetan topatuko dituzula nere web horrian. Zertara itxoiten naizeate txikitalduak? Guk ardura hartu ezkero sortu dezakegu barrutik esperientzia kanpoan gertatu baino lehen. Eta emozioen bidez, zure gorputza konbentzitu egiten duzu, gertatzen den ura orain sentitzen ari zarela. Guk sortzen dugu kanpoan gertatu baino lehen sentimendu ura. Gorputzak sinistu ingo du eta eskertua sentituko da. Denok eskura dugun buruko eremu horretan, energia horretan, aukera guztiak dauden espazio horretan, hortxe daukagu aukera hori eta esperientzia hori hautatzen badugu, imaginatu nola sentituko zinateke, jada zure bizitzan emango balitz bezala, momentu honetan. Pentsamendu eta sentimenduak erabili zure etorkizun hori eraikitzeko. Demagun, nahi duzula bizitu 5. maila jada aprobatuta duzula, gainditzen duzula eta imaginatuko duzu zure lagunekin ospatzen, familian ederki ere ospatzen pozpozik, xehetasun guztiekin. Edo demagun alper bat zehala eta nahiko zenukela esfortzu gehiago egin zure lanetan, zure bizitzan, egunerokotasunean. Sentitu zaite esfortzu hori jada egina izango bazenu bezala eta horrela dala zure izatea. Eta nola zoriontzen dizuten danak esfortzu horrengatik. Lortu dezakegu beraz barrutik pozik eta lasai sentitzea, kanpoan ezer gertatu behar izan gabe, itxaron kanpoko zerbaiti pozik, baketsu, alaitxu, motibatuta egoteko. Beste trikimailu bat badugu ez baduzu lortzen sentimendu hori sentitzea ezer gertatzen ez bada kanpoan. Iraganean seguru zerbait lortu duzula pozik, motibatua eta ederki sentitzeko. Lehen gola sartu zenuenean, marrazki eder bat margotu zenuen unean, ez dakit edozein gauza, emozioiek berriro barrutik sentitzeko. Behin sentimendu horiek barruan ditugula, edozer gauza sor dezakegu gure etorkizunean. Ni zer dakit, irudikatu zazu zure burua uda disfrutatzen zure lagunekin piraguan, edo lehiaketa bat irabazten marrazketan, botazuk zure nahiak. Meditazioak horretan laguntzen gaitu. Gure hirugarunak elkarrekin arraun egiten, gogoratu kontzientea, subkontzientea, garun emozionala, denak sentimendu berean, trebea zehala marrazketan, bale? Horrela jokatzen hasiko zea, kriston konfiantza sortuz marrazten duzun bakoitzean. Meditazioarekin ez duzu zertan itxoin behar kanpoan zerbait gertatu dadin zu hobeto sentitzeko. Nahi duzun edo zer, imaginatu dezakezu eta egunero sentituz zure izaeran bilakatu daiteke eta ja horren arabera jokatzea. Izaeran txertatuko da, animatu superbotere hau praktikatzen eta nahi duzuna lortzeko gai izango zea. Kontatuko idazue, aurrera supertxikak eta superfamilia. Volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, ban, txiki, ban, ban, buelta,
que